Golpe, ona. Ay, bueno, da igual. Bai. Jokaldi ederra Gipuzkoa sortzenen aldetik. Karagarria. Oso ondo. Oinat Urbietak baloia hanketan.
yepa, yepa. Señor. Señor, me has mirado a los... Aizeak mugituko ote zuen baloi hori. Loko. Indik metro bat aurrera gutxi. Bueno. Orgoaz, beste alboko sake batekin. Ea ba. Bikaina. Sartu da. Nola galdu ira guri? Earra hori. Prit. Ramiro Oribe, lurrean. Minez. Rama. Iñaki. Canal rápido, canal 1. Canal 1. Erramun. Beste uztartze bat. Ekolo. Uztartze bat. Mantasari. Joder. Ni grabatzen niok. Zizkia gauza bat egin. Oerra, segi hor. Venga. Pum. Ahí. Segi. Apa. ¡Hola! Ah. Tiene el casco. Kopiatzen. Hostia. Hemen, geldik, etxeita. Beste uztartze bat. Eta Mikel? Madrildarren alde. Nola? Hostia, tío.
oso ondo! Ai! Ondo irai! Lasai, lasai, lasai! Lasai! Venga, paciencia! Ondo, Juan, ondo! Ona, Juan. Muy bien, Alvarito, Ona, Juan! Bikaina. Venga. ¡Ya, Gipuzkoa! Chascarro. Ya, chiste. Oso ondo, sedi. Sedi. Bulta, bulta. Sedi. Ai! Ateito, hijo puta! Hijo puta! Argi ikusi dut. Ai! Lehenbatzia ere, hostia. Hori, cabrón, zaigo eki. Hombre, konpartuten de bertan zen. Rama, ensaio barruan egon da, ezi fusi linea zeola. Horai, ondo jo, baina merezak edo. Cabrón. Baina, gipurdian bota ilunea, aio, que no aldea. Delantero sartu izan dela horrean. Izkok. Ongi. Hola. Nola. Atera, dek! ¡Qué cabrona! Ya te volví a decir ahora. Bai, oso ondo. Hori. Bikaina. Ondo. Earra. Ona, orai!
Epa. No. Oso ondo joan nahi. Ocupa, Dani, ocupa! Dani, ocupa! Ocupa, ocupa! Vamos, Roberto, corre, corre, corre. Saiamo del primo attimo di giocare a che sto. Seguimos, vamos, chavales, vamos. Non presentato. Epa. ¡Onalis! Llámame. Akurtu pixka, mame. Ostria. Epa. ¡Hola, hola! ¡Me gustó! Oite. Beste bat. ¡Ascati! Hau dekau. ¡Ascati! ¡Tío! ¿Por qué se checan las? Y... ¡Hola! O sea... Ura se bai, este. Porque hortuko galdura, ez da. Temo lo guztitxo, lurria. Nekautazio gelako. Ai, más chihueste. Oh, arra iruetik nahi.
Esan diot, bigarren emapeak. Ondo, hain hauke, Oso emozio, benetan. Hola, nauke. Rugby asko zeka, tío. O kamara asko. Bolo. Ni jartzen dut non kamara egin. Ni foto nada, guantauko. Jakin hori, Zigortu piztan dira bestia, da zumara. A ver. Segior. Ventaja fuera, tío. Puta madre, hondo. Máquina. Me dice. Ya, es que ni vídeo. Hemos perdido ya 6 por ir a 6. Por ir a por 3 hemos perdido 6. ¡Asegurado! Arbitru hori!
Uy. Bitame min hartuta. Aldaketa. Mame bitame kanpora minez eta Ugaitz Agirre barrura. Venga, boy! Hemezortzi. Hiru hemezortzi. Venga, guay, Siriek! Esas fiordo, sella. Venga, oinati! Iriek! Lehenengo zatia amaitutan. Creo que sí. Sí. Pues nos subimos un poco. Luego ya alguien en el chat dice, se oye, pero muy bajito. Vale. No hay comentarista, ¿eh? Entonces, lo único que se oye es el ruido ambiente. Que dos cosas a la vez es difícil. Entre grabar y hablar no se puede. Sí, pero eso es para el ruido ambiente. Bueno, se lo dejo un guay. Mi hija está libre, no, que putés, Ojalá, a mí. Ahí va. Se va. Es Pauco. Esa es el pincho de chica, no le oye. O sea, Es Pauco. Un rally puede echar contra la nota. Sí, quita. A ver. Graba. Como grabaste, ¿Has grabado? Bueno. Está grabado. un encontrado con abuso. Aparcait. Sí, quita la cámara.
Eta gero partidua itxi. Venga, Luis, soñatzen lehenengo plakaje hau, ba! Vale! ¡Apande! ¡Confianza! ¡Confianza! Hay una bomba, ¡Dura el prisionero! ¡Ahora! Hau da, guai. Sartzea. Sotoren baloi aurreratu da. Uztatzea, gipuzkoa entzazia. Audioa martxan. Zer? Kontraiba. Lehen ezazpia. Zergatik? Poquito, mira. ¡Disfruta! ¡Ay, Buscaba! Partidak darrai. Bultzak Gipuzkoa. Lehen aukeratuko dugu pixkat balean mugitzeko atzean. Bai, baliteke. Men, Antxon, dugu jokalaria, min hartuta doana. 6 hilabete gurekin partida komentatzen. Guazen. Guazen. Uztartzeak, sarrera bikaina Sotoren alde. Hoi atzera, azkar. Hoi atera eta Ies, oinatzi ondo golo, puta. Ondo, etorren pase hori. Estika da. Gora! Estika da. Eretzako ez da, gaizki, azkenean baloi motel batetikan,
Gora botatzen zu baloia, saiatzen zen metroak irabazten, presioa egiten, bueno, hain gutxienez beraien zelaien jolasten ere, niretzako importantea da. Segurtasuna, ez da, Antxon? Baina, hain akatsa hauek. Akatsa hauek ekidin egin behar ditugu, Gipuzkoa. Metroak oparitu ditugu, baloia beraientzako, hain berriro gure zelaian gaude. Sotroen alde. Niretzako hain partiduaren kudeaketan dago giltza. Ega lapurro eta... Ondo! Partziala pitatu du. Baitaren berriro aukera daukagu beraien zelaia hauetatzeko. Azkenean, baloia oparitzen Aukera hauek dira aprobetxatu behar ditugunak, ez da, Antxon? Gure zelaitik jolasten atera edo tipo haizea kontra daukagu, orduan ez da inerrexan. Uztartze batetik baloia askarra eta ea zer aukeratzen duten gure fresko atosak. Melean gogor Gipuzkoa sortzen, baina Sotok gogor egiten digu ere. Haizea alde orain, Haizea alde, oker ibili da gure Antxon. Haizea alde dugu, estika beharra da. Oso... Bueno. Takolo lurrera, hori kitatu dela. Zakegu ondo zer gertatu den, baina, bueno. Gipuzkoaren aldeko ematen zuen, baina ez. Mame mina hartuta. Mame mina hartuta eta Ugaitz Agirre sartu dela ikusi dugu lehenengo zatiko bukaeran. Ugaitz Agirre tipo fina, melean eta fase estatikoetan, esango dugu. Bai, aurreratu du. Ea ba. Estika bikaina duela ikusi dugu partiduan zehar. Motz geratu da. Ea ba. Orain, hogeita biko sake aurkitu dugu, niretzako beraien zelera joan behar dira, beraz, unaik luze jotzen saiatuak libre. Bai, ez da, ostikadez beraien zelaiera iritsi eta beraien zelaian jolastea helburu. Bai, horla akatsak eta ze akatsak beti egongo dira, eta baloia kontaktuan, galduta ere, gutxienez beraien zelaian galtzea da ikusten dira. Oain guztiet erabaki zuzen dela, ez beraien zelaian galtzu, eta beraiek itzultzen baldin modutela, berriro. Bai, beraiek ere azkenean antzeko jokaldiak dituzte. Bai, baina, luze arizpiri. Pena bat. Bai, baina nik uste Ideia ez txarra, ez da guztan mardula. Beraiek ustiko agultatzen baldin bezut, eta zuk aizea alde baldin bagokazu, ikusten ari den bezala, saiatu beraien zelaian jolasten, eta... Aurreko partiduren batean ere antzeko akats txiki bat izan genuen, estika luzea eta... Beste uztartze bat. Ea, Ugaitzen freskotasuna nabari den. Zer dugu, Ugaitz. Ramiro eta Jeraiek osatutako lehen lerroa. Fresko ez dagoena, Ugaitzen gurupa da, Ugaitzen buru babesa. Txika bat, zahartuki. Yes.
lehenago bultza dutela, iruditu zait, Antxon. Lehenago bultzatu Ostikatxo dutela, txikia. marka eskatu dezake, hori da oso ondo Olai. Perfecto, oso ondo Eta Olai. berriro markarekin, eta bueno, Olai, ostikora zaila. jokalari abila, ez da, Olai. Buruarekin egia- jolasten duena. Egia esan, baditugu horregaletan bai Olai eta bai Jorge, Kokot, eta... Bain, markean, korrika hasten ziren momentuan, beraiek, Bai, ez da. kargatu dezakete, orduan, hor, Zuleok, zuek jakiteko. eta nahi kontrarreka egin dute, horrelako akatsak dira ekin behar ditugu. Ezin dugu baloia oparitu gure zelaian, ez dakit, reglamentu ez jakiteagatik, edo prezipitazioagatik, edo horrelako akatsak ikin. Batzuetan hobeagoa da, 2-3 segundo itxarotea eta pase bikaina egin dio. Ea da, Olai, zurea da, Olai. Zondo, Olaiek. Arriskoa, jarri du bere burua, baina baloia Gipuzkoarentzat. Aupa, Olai! Ondo. Bikaina, jokalari bikaina. Anderre Kostika zuzena botako du. Eta bikaina, Anderren Ostika, Zitala, metro asko irabazita. 25 metro esango genuke, ez da, Antxon? Geixago, 30. Hori gabe Ramiro kudatzen duen. Orain, alboko sakea ez da bater erraza, ondo altxa behar da, ondo sendatu behar da, ondo bota behar da baloia. Faktore asko ditu, ez da? Bai, baina dominatzen ari gara, eta Bai. aprobetxatu behar dugula. Justo zaien egin esaitu. Nik hori ere ez dut oso. Zagatik botatzen dugu atzera. Batzuetan aurkariare asko begiratu behar da. Bai. A ver, Segun ze tokitan jartzen aurkaria, ez da, Antxon? kanpotik ere ikusten da. Bai, Jon. barruan oso ezberdina da. Hori da. Epa, Baina, bueno, horrelako akatxe Ostikatxo txikia. penalizatzen gaituztena. bai. Ez da raza, Ez, claro. Eta hau da, azkenean, ikuste taldeari urrengo koskatxoa, urrengo maila saltotxoa emango diona, ez? Horrelako momentuak kudeatzea. Irabazituzu 30 metro, daukazu alboko bat, beraien zelaia, ondo sartuta. Markatu, baina aldaketa dugu. Alex Alex, Akarreta, Eta ez dakit zein ateratzen da, Luis. Alex Akarreta barura eta Luis, alias Luigi Kanpora. Luisen partida bikaina. Oso jokalari ona, Bai, beti. gogorra, Beti. taldeak asko maite duena. Ondo, Luis! Aupa, Luis! Eta esan bezala, Alex Akarreta, 20 zenbakiarekin barrura, Alex Akarretak asko eskarmentu handiko jokalaria, bai. Mikelek esan digu, Mikel gure Mikel. Alex Akarretak sartu eta baloia hartu. Bai, mola sortu dugu orain, Mola, saiatu behar aurrera. gara zutin mantentzen. Beraiek Maten du sotokoek, berrunbatu digutela, horrelariak ateratzen ditu izko, takolo lanera, eta orain hori. takolo garbiketara, Puntu bat, sartuko da, puntu bat, oso puntu ondo. bat. Venga, Eta ni orain beraien zelaira joan izateke. bai, ez da, ostika txiki bat, Nik hori. pixkat babestu baloia. Hori da. Egoz kanpo igo dela zango zenuke, Antxon? Ostikatxoa, ez? Eskuetara, opa! Bikain igotzen hasi dira, bigarren zatian Juan sotokoak. partida bikaina egiten ari da, iruditzen zait. Bai, Juan, Txisparekin dago, kontaktuetan gogor dago. erra. Juan jokalari gogorra dela esango zenuke, Antxon? Bai, claro, baiet. Eta hau da komentatzen duena. Zure zelaian jolasten saiatzen astezea, eta balaia galtzen bukatzen dugu. Zure zelaian badoia galdu ezkero, zure zelaian jokatzen dute aurkariek. Claro. Eta hori ez da batere ona. Besteen zelaian galdu ezkero, besteen zelaian jolasten dute aurkariek. Aurretik goaz, nik uste partidua kudeatzen hasi behar dugu. Ui, akatsa, olaiek, Ondo lai, ondo, iepa. voleibol partidua. Estika. Izko, oso ondo. Ostiko bikaina. Ostika bikaina izan da izkoren aldetik. Eta, erra. Azkar jolastutakoa. Hor, oso ondo. Bikain. Buena, Izko, ondo. Izko, a su campo.
Ondo mutilak, ondo oinatz! Ondo mutilak! Alboko sakea. Eta Bitxorrek berarentzako eskatu du. mola, barruan dago. Zer? Pantalla. Ahí está, telebistako pantalla. Bueno. Eta berriro ere, sotok aukera metroak irabazteko. Ea, haizeak gure alde egiten duen, eta baloia barruan geratzen den. Baina, zuzenean, kanpora. Estiko ederra bota du, metro asko irabazi ditu. Ia zelai erdia aurreratu du sotoko ostikalariak. Orain gure entrenatzaileek esango zuten bezala extrema defensa. Tanak. Ea alboko sakea lapurtzea lortzen duten. Bueno, gurea baloia oso eginda, baina Habana dirudi. Hala? Ramiroren Habana. Bueno. Beste uztartze bat. Garai batzuetan Zarauz Rugby izenean bezala. Bultza, bultza. Bultza Gipuzkoa. Uztartzeetan ere Gipuzkoa oso sendo, ez da, Antxon? Antxonek ez du erantzun nahi. Antxon, gestio taktikoak egiten. Gestio taktikoa bakatu bai. Eta Ondo. zer demontre? Bai, azkenean beraiek ere utzi egiten dute, eta orduan, plataforma solidoa lortzen dute, balaia mugitzeko, lortu dute balaia eskinean eramatea, baina ez dute ere ez konkretatzen, defentsa ona, hor, aristita jarperen artean, baina orain nahi du, eta zer egin barko luke orain, Antxon, zure ustez? golperik ez egin eta plakatu. Plakatu, baloia lortu arte, ezta? Bai, ze azkenean, beraiek ere akatsak egingo dituzte, ikusten? Orain bezala, ezta? Beraiek akatsak. Baina, bueno. Batzuetan... Ona, Baiona, ona! Baionek, baloia hartu du, kasualidadez, ezin aurrera segi. Abantaiaren legea, ezta? Abantaiaren legea... Baina, bueno, justo pitatu du eta orduan txartu du baloia unai. Bai. Ezin zare. Prit eta hartu. Hartu eta prit izango zen. Hartu eta prit izan... Hori. Beste gauza izango zen, partida. Ikusten dugu gaur... Facundo Garrura, anaiaren... Bi anaiak, anaiaren gaitik. Ramiro Uribe kanpora, partida ederra bota du. Gogorra, mina hartuta ematen du dagoela. Eta Facundo Oribek esperientzia jarriko du zelaian, ezta, Antxon? Polita, Takolo, Facu eta Jerry. Bai, lehen lerro bikaina. Bigarren lerroan Joanes eta Bitxor. Badute pixu-pixka bat eta baita ere indarra. Behar dena. Geraik nola duzen nire orain lehenengo lerroari, indarretorriko zaio eskubitatik eta ea eusten dion. Eskubitara giratzen baldin badagun melea, bai, Takolo eta Fakuren freskotasuna aprobetxatzen agian... Bueno, Takolo... Nik uste ya ez dela hain fresko egongo, ezta? Ja, minutu batzu pasa dira. Baina, Facundo fresko sartu da, ea ekipo aurrera emateko gai den Facundo bere freskotasunarekin. Hemen bi aukera ditugu joan, edo eskura jolasten dugu eskubitatik, eta olairen abiadura aprobetxatzen saiatzen gara hemen ditugun, ez dakit 20 metro hauetan, edo bestela, Unairi ematen diogu baloia, eta Unai bere zelaian jolasteko, ostikoa bota izala. Bai, Unai edo Ander Aristik, ostika bikaina dutela, Ea zer aukeratzen dute. Lea, tinko melea, Epa, bai, Anderreko ostika da, esan bezala. Eta,
Ez zait erabaki txarra egitzen, azkenean esaten ari gerana, beraien zalea jolastu behar da. Ostika luze bat bota ezkero, beraiek bueltatzeko intentzioa. Oso Epa! ondo Aristi, oso ondo Aristi. Aristi, jokari fina. Orain fase bat, orain takolorekin. Takolo baloiarekin, Ugaitz, Agirre, aurrera! Nik berriro ostika botako duke, beraien zela irakurteko Bai, ez jolastera. da, gorako ostika bat, edo luzeko ostika bat. Zer esango zen, zer zen ditu. Egia esan, Iepa. Jokoz kanpo. Bai, egotzka pozo den, hau da, oberena, zorain ostikoa daukagu alde, eta gero baloia guretzako izango da, beraz. Metroak aurreratzeko, Bai, aukerarik onena. aukera ona. Bestela ere ostikoa bota beharko genuke, así que... Bai. Bai, Azkenean, Aristik. Ostika da, eta alboko sakea, metro asko irabaziak, ostiko bikaina. Ondo, orain Fakundo hori hartu du kargua, alboko saka hori botatzekoa, 16 zemakiarekin. Ea ba, haizea dagoela goratzen dugu. Joa kanpora, Ikusle maiteok. Telmo Barrura, Joanes Zendoia. ondo joa, Aiako erraldoia. Kanpora eta Telmo Gaiztarro. Barrura! Telmo Donostiarra, baina Zarauten ere familia Udana. Duena. egun ere ikustu. Nire euskera ez da korrektoa. Ea ba, alboko sakarekin, Orain, zehatu behar gara beraiek pixkat mugitzen, eta beraien bitarreten artean edo. zaigu zer gertatzen, baina bueno. Gogorarazi ikusle hori, Fakundo Horibek alboko sake zitala duela. Zitala. Ikaragarria, perfektoa. Esperientzi asko duen mutila. Atzean bota dugu berriro. Mola. Jokaldiko gorra da Mola, ez da? Ni baina beto dakizu hori joan. Bai, bueno, agia esan. Gogorra. Batzuetan ez dakizu ez Gustukoa da gauza daukazu. be. Mola, Begira, ezkerretatik ateratzeko aukera dauka Izkok, Aristirekin. bai, ez da, aukera asko, momentu batean. Bai, ezkerretan. Eskubilera jendearekin, ezkerretara azkar, Molarekin aurrera segi, Bai. maten duzet, eskuak altxatzen dituzte, Baion eta Aristik, eta Nik uste eta abantaiarekin jokatzen ari ginena, eta gero motz geratu gerala, arbitro bai, ez da, esaten ari da, abantaila bai, arbitro esaten ari aprobetxatu da, beharko genuke. lurrean jokatu dugula eta lurretikan bultzatu dugula iristeko marrara, beraz, abantaiara buelta, golpea eta berriz. tuxera. Alboko sakea, Gipuzkoarentzat berriro ere. Berriro mola, eta oain berriro golpean geratzen badugu dituzte, txartela atera hor dute. Txartela, bai. Así que, niri erabaki niri itzazak berriro mola eta bultzatzen. Aprobetxatzera, ez da? Hori da. Bai, funtzionatzen duena etzazela aldatu. Bai. Epa. Hora, ederra, eta Mola, Dago, berriro berdin, ea ba, eta bain, berriro. jepa. Ikusten dut, Bultza, eta segi, urrean daude, eskura jolastu beharko duteala. eta begira. Bai, eta bakarrikan, kokote jauna, baruraino, Bai, kudeaketa. itzela, ez, itzelegia, ezta? Bai, ondo. Hau da egin behar dena. Izkok ere, esperientzia asko du eta bista ona, Hau izan da zelaian. partidaren kudeaketa ona. Orain Charlie sartzen da barrura, pentsatzen dut nahi aterako dela, aldaketa ona iruditzen zetir bai, Charlie fresko sartuko Carlos da, Estrada. Antanarekin. Bai, urte asko, lehenengo ekipoan ostikak botatzen. Carlos Estrada. Bai, a ber, batez ere, beraien zelaian jolasteko, partidoak kudeatzeko, dut ezagik aldaketa zentzuzkoa dela. Aldaketa taktikoa, esango genuke. Ez da? Bai, baina ez dakit. Badirudi nahi izuko ala, Norraterako da. ez dakit. Agian oinatz? Oinat, bueno, baliteke eta Baion orain 10 zela ibili dena zentro bezala pasatzea. Barrura! Barrura, oinatzek, barrura, eske, eharra, oinatz. Haupa, oinatz. Pikoa, barrura! Ez dakit
zein aldatu duen? Unai. Carlos sartu da, eta Unai Baion kanpora. Bikain egin du Unai Baion, partida bikaina. Unai Baion. Ederra. Haupa, Unai. Eta partidak darrai. Astiko, kirol, zelaian edo gunean. Da, errubiko zelaia bakarrik hau. Futbola ere, badago. Baina guk, errubia maite dugu. Ze kirol gehiago daude, hemen? Futbola Men, eta errubia bakarrik, jo? bai, astiko kirol gunean bai. Errubia, futbola, eta Muskulazio padeleko guneak ere pistak badaude. omen, Bai, ba, omen, oraindik ez, baina omen. Jarriko dituzte. Ongi hartu baloia. Eta, ostikatza txikia. Gustatzen zaio, jokalari honi ostika txiki batzuk ja bota ditu. Ostika txikitxo zalea da, jokalari hau. Pare bat bota ditu. Ondo tera ezkero. Pilierraren alperkeria batik, golpea. Pilierraren alperkeria. Bai. Ja, beti ere, delanteroei, errua. Aurrelariak. Uztartzer diona bezala. Bai. Kulpa aurrelariei. Jakin arazi, Antxon dela uztartzer dia. Eta... Ni, lehen lerroa eta orduan, batzuetan aurkako iritziak dugu. Beste alboko sake bat. Garagardo pixka bat, Antxon? Ez, eskerrik asko. Antxonekura. Ea alboko sakea, Fakundoren eskutik, zeinen eskuetara. Fakundoren eskutik, bitxorren eskuetara, eta... uste dut, altxaldian egon dela akatsa, ez da, Antxon? Ez dute goraino altxa, edo... Nik baloia oso ona ikusi dut, baina... Batzuetan, nekatuak gaudenean, altxatzea ere kosta egiten da. Hale, sakreta gogor kontaktuan. Izko baloia azkar. Eta... Pri! Ondo! Jokoz kanpo! Ostikoa. Ostikoa, alboko sakea, eta mola, segura eski. Orain arte bezala, edo eskura jolastu eta tik-tak-tuk. Fakuk mola eskatu du, nik igual agetara botako nuke. Bai. Ni seguro la naiz. Bai. Ikusten dugu aristik tuxera botako duela, beraz. Baliteke tuxa eta 3/4 eskura jokatzea eta tik-tak-tuk. Gure jokalari ohi batek egiten zuen bezala, Josu Torero. Barrura, joatea. Beraren, tuxera joan baldin bagera mola egiten. Bai, ez da. Kutsu sartu dugu orain. Kutsu, Agustin Ortiz, kutsu. Eta Gerai Leister, ez da Gerai mutil bikaina. Partida barruan zegoen Gerai eta... Fina Gerai, mutil fina. Gazte-gaztea. Emeretzi urte. Etxerako mugua. Haupa, Gerai, lonbide. Ikaragarri, fina mutila. Gazte-gaztea. Eta sartu da bere ordez Agustin Ortiz kutsu. Baita ere. Esango dugu. Esango dugu, orain molaren. Poliki presari gabe, aurrenaka, poliki. Eta segi. Ematen du ezkerretan. Baina, ematen du. Baloia ez dugu nahi askatu, hortikan. Ea ba. Jepa. Olea gorde egin behar da. Olea mantendu, eta lasai hartu, eta orain. Bitxorrek, jepa. Agian, eskugabeko plakeja izan da, ezta? Bai. Guztia dakegu, ikuslentzat, jepa. Plakaje bat egiteko, baloia... Lesoak itxi behar dira. Bai, arbitroaren aurrean. Egin behar duzu ez, guztarrera. Agustin Ortiz, kutsu, sartu da. Jokalari veteranoa, aurten berriro ere redebut, esango dugu, dula. Jokalari oso teknikoa ere, esango genuke, ez da? Azkarra ez baizik, teknikoa. Dena dokagu zerbait. Orain esan dezakegu, gure lehen lerroa bombeskoa bezalakoa dela, ezta? Bombeskoa totala. Agustin, Fakundo eta Ugaitz.
aurrera, aurrera. Egin ikusi dugu ere bai, beraiek golpea azkar jolasten saiatu direla, arbitrak ez die utzi, atzera joan dira, orain albokora bota dute, hor ikusten da, beraiek ere bai, 12 minutu geratzen zaizkie partidari buelta emateko, urduritasunak hasi dira beraien aldean ere bai, orduan, nik uste horrekin jokatu behar dugu Freska. Bai. Buen eskuetara, Gipuzkoak, ustikada, ederra, ustikada, bikaina, zuzenean kanpora, zuzenean horrek zer esan nahi du Antxon. Metrorik irabazi gabe, atzera buelta. Metrorik irabazi gabe, alboko sakea izango dela, Sotorentzat, Ander Aristik, ostikada, bota duen, lerro, berdinetik. Sartu dituzte. Badatera eta beste barrora. Oso ondo irakurria, Gipuzkoaren aldetikan. Bai, baina berandu iritsi dira. Berandu, baina oso ondo irakurria, esan behar da. Ez dela erraza irakurtzeko jokaldi hori. Oso ona! Oso ona! Telmo la molona! Venga! ¡Aupa, Telmo! ¡Aupa, Telmo! ¡Del molón! Esatearen gera, azkenan beraiek pizkatia desesperatuta, besoak urduri eta akatsak egin dituzte, Telmok aprobetxatu du, bikain. Gauerdiko lapurra bezala. ¡Aupa, Telmo! ¡Grande, Telmo! Bai, grande, euskaraz handia, ikusten dugu ez dela oso txikia Telmo. Venga. Carlos Estrada makilletara. Carlos Estrada... Ostikalari bikaina dela, esango nuke, ezta? Antxon? Bai. Eta... Barrura! Mikelek esango zuen bezala... Barrura! Mikelek ostikala, timba. Eta beste... Bi aldaketa, izko kanpora ematen duenez, eta Peli Barrura, Iñigo Arellano, eta Anart Zendoia sartu dugu, zelaira, eta Ander Aristi kanpora, Ander Aristiren partida bikaina, izan dela jakinarazi ikusle hoi, eta Anart Zendoia jokalari fina ere bai, egiten duena, ondo egiten duena. Izko atera dugu, izko jokalari oso ona ere bai, esperientzia notatu da, ez da, zelaian. Eta bai, azkenean... Iepa, guztiok, esango nuke, guztiok jokoz kanpo egon direla. Eta nik uste arbitrak ikusi duela. Ikusi duela, baina pena eman dio. Bai, erabaki du espitatzea, igual pena pixka bat eman dio. Iepa, morroskoa da, mutil hori, eta jokoz kanpo. Eta beraiek presaka, eskura jolasten. Ez dakit, ez dute jolastu nahi, jolastu ez dute. Bueno. Hemezortzia sartu du Sotok, jokalari handia. Eta? Bai. Luisa Barra. Lehen berari pitatu dute golpea, alperkeriagatik. Bai. Neka, balai eskuetan daukala, geratu beharra, Baina... Baliteke... Melean jokalari ona izatea, ez da? Hombre, bai melean, bai baloiarekin, azkenean kiloiek, ez? Erabiltzen jakin behar dira. Seguro nago ondo erabiltzen dituela, bestela litzatik hemen egongo. Zen dugu, jendea xisko dagoela. Bai. Bero egiten du, zelaia lehorra dago. Bai. Hankapelotak eta asko kargatzen dira. Bitxor, gure daten. Hankapelotak estiratu berri. Bitxorrek labilan jolastu zuen demoraldi bat, Antxon. Bai, baleki, jokalari ona, trebea. Mundua duena esango nuke ja. Mundua, edo... Zarautzetik atera eta, labilaraino... Zarautzetik ateratzea ez da gutxi. Ez. Mundua ezagutu du.
Bidaiatua. Bidaiatu. Alboko sakea Sotorentzat. Eala. Nea besta gozatuetan itzidun ari da. Baina, bueno. Bai, joak argi. Eta, ui! Segundo kondo lakatu du. Alex Sakareta baloiarekin. Eta, Alex Sakaretak baloia gorde du. Ondo. Kanpora gota. Ostika da, baliteke. Ezta? Ostika da botako dute. Edo ez. Hori beharko. Hori. Pitatu dio. Peliri pitatu dio. Denbora gehiago eukitza baloia jokatu gabe. Azken binean, Jokatzeko abisatuko zion, 5 segundo pasatuta espaldi mazu jokatu, Hori, pitatu ez dut, amelea kontra. jolastu esaten badu, jolastu da, eta kitxo. Bai, Jolastu. Eta punto. Esaten badu, ez jolastu, ba ez. Esaten badu, jolastu. arbitrari entzutea importantzua. Garrantzitsua. Batzutan kostatu egiten da, Zaude, golpea jasotzen, golpeak ematen, lurrean, altxa, Bat lurrera. jasotzen ditugun bat ditukuna baina jentsu. Bai, bueno, gutxik gara, bai. Este gustartze bat sotre galde. Ongi atera dute baloia, azkar atera dute baloia, ez da antxon, gustartzetik. Dan orain eskura jolastuko dute. Nik ulertzen dut. Nik galtzen junko gaintzen dana eskura jolastuko nuke, dana azkar jolastuko nuke, saiatuko gaintzateke volumena bat, kukuari. Kaso ikaina. Bueno, plakatu, jeiki. Beraiek akatxe egin dute, bereira baloia rekuperatu dugu. Akatxak aprobetxatuz. Claro, azkenean, Gipuzkoa sortzenek baloia eskuratu du. Ostika da, zitala. Zuzenean ez. Ondo. Oso ondo, Carlos Estradaren eskubiko hanka. Beste. Beste behin ere. Beste partidu baten ere. Justo jota, Justo ikusten dugu, justo lurrean dagoela, minduta, altxa da baina, minduta. Alboko sakea. Lapurtzea lortuko dugu, edo? Eta oso ondo lapurtuta. Lapurreta bikaina, eta mol batera, saetu, dira, mol bat egiten. Orain, baloia mantendu behar dugu, nik aurlarik ez Baloia mantendu. Baina, Atxera ez dut legia egin. anartz, zer gertatu da hor. Ostiko atxoa egiten saiatu da, eta ez du. Justo jota dago. Justo lurrean dago, egit, zer gertatu ote zaion. Baina, jogalari fina ere justo, Bai, baloiarekin indartsu. Panaderia fina. Ematen duenez, ezin izango du, jarraitu jolasten justo Ramaio. 5 minutu ondo geratu gabe. 6 zazpio geratuko edo. 6 minutu partidaren amaiera iristeko. Justo, calma. Aldaketa guztiak eginda? Gipuzkoan aldetik. Eta jarrai dezala jokuak uztartze batekin. Nik uste orain, beraien zelera juten gerenean jolastera, aurrelariak pilatu behar ditugula, eta baloia arrisku gutxirekin. Bai, ez da, lau bat kolpe... Hori da. Eta ikusi beraiek golpe bat egiten duten, urduri jartzen diren, akatxe bat egiten duten, tuxa lortu, eta partidua lokartu behar dute. Bai, ez da? Atxonek esan nahi duena da, zuek ulertzeko lau bat kolpe, eta... Baina, bueno, ezin izan dira kolpeak. Beraiek kontrako nahi dute, beraiek dena bizitu nahi dute, beraiek... Baloia mugitu nahi dute alde honetik bestera, normala da, galtzen ari dira, ez? Eta orduan guk kontrako egin behar dugu. Baloia hartu, baloia lasaitu, partidua lokartu. Eta bonusa babestu. Bai. Baita ere, klaro. Bonusa babestu, kolpe batzuk eman, eta ahal izan ez gero, beste entxegu bat egin. Eta gero kontu zeuki behar dugu, orain, adibidez ikusten dugu, Faku Kutxu, justo daude eskinean, justo binartuta dago,
orain datorren hartzu laguntzera, bueno, kontutu behar dugu, jokalari motelagoak, zelai erdian utzi defentsan, eskinak azkarragoa. Olaiek bere bizitasuna ere berituko dugu, ez oinatzi baloia, oinatz trabea da, baina takatua izan da. Jepa. Baloiari utzi behar dugu. Kontrarrak zitala egin du Sotok, Azkar jolasten ari dira. Bai, ez, jokoz kanpo zegoela esan du. Bai, beraiek. Jaunak. Bueno. Azkar jolasten du Sotok eskura. Eskura, zabalduz, baloia, Antxon. Eta, jepa. Horixeta, oztu, naizia, Antxon. Baloia kanpoan zegoen, Juan ondo hartu da, baloia kanpoan zegoela. Juan partido fina egiten ari. Bai, Juan, Hortxe esan gure kapitaina. Juan gure kapitaina, baina lurrean dago. Juan. Bai, azkenean esan duguna, partido horra, partido borrokatua, pero... Kolpe asko. Pero korrik asko, muskularki ere... Bai. Exigentea. Juan badakigu, Juanen muskula... Zuntz motzeko jokalaria da. Jorge, Arbe... Jepa! Ui. Anartzolairekin. Segi, Juan, segi! Anartze baloia oso ondo gordetzen du. Bueno, hemen jendea berotzen araxia dago. Ostika da, Zepelinarekin. Beraie jokuzkan pasauden. Ona ze, Odola, hartu arnasa! Bueno. Juarek uste bekainan kolpe hartu duela, ez? Berean kolpe txiki bat eta zauri txiki bat egin ezkero, odolarekin ezin dela jolastu. Baina, bueno. Azkenean, beraiek oan ja partida gure esku dago, partida bastante kontrolatu daukagula esan egin duke, nik uste beraiek hain urduri daudela, akats asko egiten ari dira, azkar jolasten dute, eta ez da erresa azkar jolastea, ez da erresa dana irekitzea, eta akatsak egiten dira, ez? Hori aprobetxatu behar dugu. Aislatu egiten dira, balaia galtzen dute... Beraien akatsa bilatzera, ez da, Antxon? Bai, aprobetxatzera, eta beraiek akatsa egiten dutena, guk partida lasaitu, tuxera jun, metroak irabazi, eta gero hor partida lasaitu. Ez da erresa, Ez da erresa. Hemen kanpotikan ikustea eta... Erresa, beraia zaudenean, baiztu nahi zu, balaia ikuste duzu, aurrera juna duzu... Aurrera juna duzu, entxegu egin nahi zuzuk. Eta batzuetan, bueno, taldekideekiko laguntza gabe geratzen zarela dirudi, baina ez, beti gabe taldekideak laguntzeko prest. Hor dago bai apertura, bai bederatzia, bai amagostaren lana, ez? Partida lasaitzeko eta taldekideak kontrolatzeko, ez? Hori da beraien rola. Denbora geratuta dagoela, elkartu egiten dira, jokalariak, hitza dutenek ekipoa aurrera ematen saiatzen dira, eta Juanek partidan darrai! Hortxe, gure kapitaina. Burua ireki eta aurrera. Goazen! Juanekin, beti. Haupa, Juan. Juan gaur, benetan, Partidu oso polita egiten ari da, Juan. Charlie, baloia, futbolzela era. Ondo. Eta alboko sakea. Alboko sakea euskeraz ondo esan dago, Antxon? Ez dakit. Alboko sakea erderaka da itzela dirudi, Alboko sakea. Bueno, alboko sakea esango dugu. Albokoa, bai, ez da. Eta, pin pam pun, ese.
berriro ere Alexek eraman du, nola botatzen saiatzen dira, impactu puntua desplazatu ezakegun eskubitara, eta zutik jarraitu, bai, lortu dugu. Molak darrai, Bai, justo min hartuta dago. Justo demorada darama min hartuta. Abantaia dugu, Antxon? bai, berriro, oain. Oso ondo Juan. Base bikaina egin dio Carlosi. Eta, jepa, Txistera. ostika bat txiki bat. Olaiek, jepa. Eta zuzenean atera egin da. Baina, gogoratzen dugu. Abantaia dugu, ez da. Bai, abantaia eta... Abantaia, eta Bai, golpe egiten baldin badute, ala metroak irabazi. Ugaitz Agirre lurrean. Bai, Ez da oso ohikoa Ugaitz lurrean ikustea. serio da Ugaitz izango da. tipo gogorra da. Ugaitz lurrean ikusteak. Ikusle guztiak unkitzen ditu. Gogorra. Eta... Baten ganez, min hartuta dago Ugaitz. Osatuko da. Esatuko dela, espero dugu, ezta? Partida gogorra dela ikusten dugu jende asko, min hartuta, batzun batek... Sortzen! Bueno, Gipuzkoa sortzen aurrera. Seguro dara keteratzen da gire Padernoarekin daude, aber gintxuzte esate duen. Bueno, ez dakit, zer da hau? Alboko sakea, eta berriro ere, atzeraino, Fakundoren sake itzela, akarreta baloiarekin, baloia gorde akarretak aurrera egin du, izko ez, markatu, peli. Jepa, Atzera bota gaituzte. atzera, baina berriro ere, abantaiaren jolasarekin. Eske hori da gertatzen, azkenean zu garbiketa honak egiten baldin baituzu, lurrean ondo ateratzen baldin baituzu baloia, eta azkar jolasten baldin baituzu, defensak atzera joateko denborarik ez dauka, orduan, jokuz kanpoa harpatzen dituzu, abantaiarekin jolasten zu, eta rugby aurrera kasoa zenean, ez da erresagoa. Bai, azkenean errugbian hori da helburu, ezta? Besteen zelaia hartzea, pixkanaka, besteen zelaia hartzen zoaz, eta beraien entxegumarrara iritsi ezkero, 5 puntutxo. Terrenoa irabazteko jolasa. Segulartzeko. Horrek usten dugu... Erroko golekin. Ui! Alboko sakea. Bai, ez da guztiak daude hor barruan. Jepa. Luze. Habana, ostika. Guztia. Abantaia dugu. Anartzek aurrera baloia egin. Jepa. Gorde, baloia. Baloiarekin. Olai aurrera baloiarekin. Olai aurrera, olaiek. Hanka sendoak ditu. Abantaia berriro, ez da? Abantaia. Eta, jepa. Garbitu hori. Jepa. Abantaiara vuelta. Gorra así. Zema demora. Demora asko geratzen jolastu edo... Leicester bukatuko dela dirudi. Baina, amaieran arte segi egin behar da. Zer jokaldi da hau, ezta? Zer da hau? Nolatan? Zer gertatu da? Ez dakigu, baina... Ai, ezin izan du baloia hartu ez da iritsi. Ondo bitxor. Iritsi baloiarekin, baina... Baina, hori ez da zuzen ezan. Arbitrak bera bakia ezan, oain peli ezan 10 metrotara, atzera boteko gaitu. Atzera go. Abantaia gabe. Bai, peli etzego lako 10 metrotara. Dena aurreko golpera bueltatzen, bitxorri, jokoz kanpo apitan Brit eta bitxorri du. Inork ez du baina ikutu. Bai, baina azkenean, bakoitzak bere ikuspuntu hau, ezta? Bai, eta argi dago, Argi dago, epaileak zerbait epaia da, eta epaiak esaten duena, ba, misa. Eta kitxo. Mezetara, jepa, ostiko traketxa baina, metro batzuk, irabazita. Horrentxe, esan bezala, besteen terrenoa irabazi behar duzu. Entxego egiteko.
Eta Sotok oraintxe bertan hori segitu. Metroak irabazi. Ea ba, Ugaitz eta Kutxuk justo eganarazi egiten dute. Eganarazi ongi esan da, Antxon? Aize pizka dago. Errukbi jokalarien naiz, ez euskaltzen dira. Ja, hori. Naiz eta Donostiarra izan. Bai. Donostiar Oso amorrakoa. Kutxu Oso ondo Kutxuk baloia babestu du. Oso ondo. Hor, Eta baloia rekuperatu du, orain, ez, bira, Soto lortu du baloia ateratzea, Soto lortu du baloia ateratzea, orain horrentolatu dute. plakaje bikaina, gogorra, sendoa. Eta, ea ba, bera hori, mutilak. Aitorren dena den, ama sistemakeari, Ainorrako gaztetxean helbidea eman dio, Bai. Txiste txiki bat, Antxoren aldetik. Aitor gutxi hitz egin dugu, Aitorretaz, baina jokalari gogorra, sendoa. Bai, sendoa. Horra gau Aitor, baloiarekin, eta txak, kanpora. Eta prit. Bueno, eskerrik asko gure. Amaitu da gure partida, gaur Asti Kirol zelaian, Gipuzkoa sortzen, Sotoren aurka. Zeba unkutu da, Antxon, barkatu? 29 eta 6. Hogeita bederatzi eta 6. Hogeita bederatzi Gipuzkoa sortzenen alde eta 6 Sotorentzat. Eskerrik asko, ikusle guztioi. Ikusentzule guzti. Ikusentzule, zeren eta ikusten baduzue, entzun ere. Mil esker, gure laguntza batik. Agur.